Arrondo andrea, zurea da hitza. Egia da, batzordean gauza beraz hitz egin genuen eta erantzuna bera izan zen, zaila izango zela. Zaila izatea ez du esan nahi zer egingo den, bai ala ez, bakarrik zaila izango dela. Horregatik berriro etorri gara galdera berdinarekin. Eta iruditzen zaigu, gainera, nahiz eta zaila izan zuk diozun bezala, eta behin eta berriro adierazi arazoak daudela eta diru kopuru gutxiagorekin zabiltzatela edo gabiltzatela, gutxien duten pertsonen egoeraz hitz egiten ari garela. Eta hitz egiten ari garela hain justu 616 euro jasotzen duten pertsonetaz. Beraz, pentsatzen dugu ere, edo iruditzen zaigu, bidezkoa izango litzatekeela hauek aukera izatea berreskuratzeko beraiei dagokiena. Eta eskatzea 7% hori berriro ere beraien diru sarreretan ipintzea. Aurrekoan esan nuen eta errepikatuko dut, uste dugu, edo gu behintzat ez gaude prest, galtzen dena betiko edo betirako ustea galdutzat iruditzen zaigu errekuperatzeko bidea zabaldu behar dela eta hori eskatzen diogu Jaurlaritza honi. Lehen aipatu dut zenbat kobratzen duten, ze diru sarrera duten pertsona hauek, 616 kasu bat pertsona bat denean, eta galdetu beharko genioke gure buruari ea hemen gauden guztiok horrelako diru sarrera batekin gure bizimodua duintasunez egiteko gai izango ginen. Uste dugu ezetz. Ez da nahikoa diru sarrera hori, hobetzeko bidean ipini behar gara, hori eskatzen diogu eta behintzat gure aldetik lanean jarraituko dugu jendarte justu baten alde eta pertsona guztien eta bereziki gaizkien pasatzen ari diren pertsona hoien duintasuna bermatzeko eskatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrondo andrea, eta amaitzeko Jaurlaritzaren ordezkaria.